gogoratu nahi dugu gaur Abdemak 50. urteurrena ospatuko duela aurten. Mende erdiz, Araban lanean, adimen urritasuna duten pertsonen eta beren senideen bizi kalitatea hobetzeko asmoz. Zuekin guztiokin ospatu nahi dugu urteurreneko festa, zuen laguntzarekin, inklusioarekin, parte hartzearen eta eskubideen alorretan adimen urritasuna duten pertsonen alde aurrera pausoak eman ditzakegu. Gasteizko udalak San Anton Txiki eguneko zozketan parte hartzeko eman digu aukera eta eskertu nahi dugu. Aurten Barrutia ikastolako Mireia García Ibáñezen eta Niño Jesus ikastetxeko Ibon Sopelanaren esku izango da Gasteizko ikastetxeen artean sortea banatzeko ardura. Urtean zehar ospatuko du urteurrena Abdemak. Araban eta Gasteizen egingo diren hainbat ekintza sozial, kultural eta kiroletako batzuen bitartez. Horrek, zuekin guztiekin harremana sendotzen lagunduko digu. Abdemak aurrez aurre ipini duen postura hurbiltzen bazarete, Arabako adimen urritasuna duten pertsonen alde egiten duen lanari buruzko informazioa jasoko duzue lehen eskutik. Eskerrik asko guztioi. Procedemos al sorteo. Los boletos de educación primaria, los boletos blancos, boleto txuriak, orain, eta Mireiak aterako digu zenbakia. Aquí tenemos el número 495.